Ez dezatela esan. Jon Aizpurua Barandiaranen ondare guztia zabaltzeko ahaleginetan, ni Atauniker izeneko elkarteko kide naiz, Barandiaran fundazioarekin batera, museoarekin batera eta elkarlanean aritzen gara bisitak eta horrelakoak egiten. Azaldu diet Barandiaran nortzen, ipuin, mitologia, historia guzti hori berari esker asko gorde da, munduan euskalduna zer den eta nundi datorren gutxi asko berak argitu digu. Ez dezatela esan, merezi. Euskara abenturako gazteek, jakin da, oinarrietako bat euskara dela eta euskal kultura dela, derrigorrezkoa dela Barandiaran ezagutzea. Nik uste dut Barandiaranek ezarritako oinarri horiek derrigorrezkoa dituela gaur egungo gazte batek euskaldun izateko.